Hogeita behar zigarren buruketan, dago, triangelo aldekide baten erpinak ebaki ez gero, hexagono erregular bat lor daiteke. Bale? Hordako triangelo aldekide bat, erpinak ebakiko ditugu, eta hexagono erregular bat lortuko dugu. Zenbat izango da hexagono horren azalera, jakinda, triangeloarena, 80 metro kuadrokoa dala. Baina duguna izango da. Hexagono triangelu hau, eta mosterakoan ametik hexagono erregular bat geratzeko gau, alde hau aldekidea denez alde hau eta hau ere hau ere aldekidea izango da eta barrenak izan behar dira. Hexagonoaren aldeak erregularra denez barrenak izan behar direnez hause aldea eta hause aldea barrenak izan beharko ziren, beraz alde bakoitzak hiru zatitan banatuko ditugu. Eta holan, lortzen dugu hexagono erregular bat. Marratu dugu moduan hexagonoaren barrukoa, aldugu konprobatu, tolesten baditugu triangelu hauek barruruntz, hause eta hause, Ba, lortuko duguna izango da, tolesten baditugu, konprobatzen dugu, triangelu hauek zeirak barrina dire, lau da. Eskinetan egon diren triangeluak eta barnean daudenak barrina dira. Triangelu osoaren azalera, 80 metro kuadrokoa baizan bada, eta horren moduko, bat, bi, iru, lau, bos, sei, zazpi, zortzi, behatze triangelu badaoz, triangelu bakoitzak 10 metro kuadrokoa da. Triangelu bakoitzak 10 metro kuadro badauko, hexagonoak, olako zei dituenez, 60 metro kuadro. Vale. Gogoratu, azterketan, grafikoa aparte, emondako azalpena idatzita agertu beharko zen.